musikari helduko diogu gure elkarrizketan nagusiaren tartean, izan ere esan genezake Euskal Herriaren historia moderno hontan dagoen talde ikonikoetako bat dela Zutagar taldea nirekin ditut, izan ere diska berria plazaratu egin dute eta nondik norakoak xehetasun guzti horiek helaraziko dizkigute, bertan daukat Aitor Gorosabel, Xabier Bastida, eskerrik asko gurean izategatik eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Zuei, esker. Bada, aipatu dugu, diska berria plazaratu duzuela, ametsak pilatzen, izenburupean, ez dakit, deskribatzen, ausartuko zinateketen, sintesi bat egingo zenuketen, ametsak pilatzen diskanaren inguruan. Bai, diskoari, bueno, orokorrien esatezu, jendia zetapako da ben. Bueno, nik uste dute dala, bueno, esan dala gure taldearen ibilbidean 9. estudioko lana, eta, bueno, aurrekoa estudiokoa kaleratu genuen 2006an, gero hortartian egon zan 20 urteko bira eta DVD bikoitza eta, bueno, CD bikoitza eta DVD-a. Eta, bueno, eta nik uste dut gure ibilbidearen, ba, bueno, azken lana izanteaz gain, ba, bai dala pixkate, bueno, esaten dutena da jarraitzen da bela Zutagarren esentzia guztia ukitzen, kanta indartzuak batez be, kanta lasaia baita, eta beti melodia zainduaz, eta, bueno, eta maitasun kantetatik, beti bezala, hitzak, bueno, alik eta aldarrikatzaileen, da bizi ditugun gure bizipenak eta gustatzen zaizkigun gauzak kritikatu, eta, bueno, baina beti eragitzaile baten igual destruktiboago baten baina bai. Zutagar bere sorreratik talde oso aktiboa izan da, aipatu da Aitorrek, 5 urte zeramatzatela diska berririk atera gabe, bueno, 20 urteko bilduma horren parentesia eginez, ez dakit zerbait berri ateratzeko gozea jadanik bazen dukaten. Bai, egiz esan bai guk eta uste dugu saleak ere, gure saleak ere ja bazera ematen ja garaitxo bat esaten, noizko abesti berriak, baina egiz esan, Aitorrek esan da moduan da zu esan moduan, 20 urteko ospakizun bira horrek azkenean, bai bira egitea eta gero kaleratze horrek kendu zeskun, bueno, kendu. Erabili dugu horretarako, bagian 2 urte, 3 bai zisa ez, orduan horrek, luzatu dago asko aurreko estudioko diskatik onerako epe hau ez. Baina bai, gogua bagenuan, orduan izan zen horrekin bukatu genuanean, baina iaz 2010aren hasieran ero ja nahiko buru belarri sartu ginean, besti berriak egitera, eta apur bat sensazioarekin behar genuela eta gogoarekin, eta gero gitzasan, azkenean beti badakizu aldez horretik bildur apur bat ematen du lan horretan sartu beharrak, baina bestalde batetik badakizu eskertuko zuela, ze talde giroan eta personalki bakoitzan dago eta talde mailan ere indar berriak sortzen ditu, oxigenatu egiten da taldeak eta berriz espektatiba berriak sortzen dira eta guzti hori bizitzeko gogoa ere bagenuen bai. Printzipioz, lehen aipatu duzu, Aitor, Zutagarrek nolabaiteko esentzia bat, zigilu propio bat badaukan garatuta, nola ekiten zaio lan berri bati, nolabait ibilbide batekiko koherentzia hori mantenduta, baina aldi berean zerbait berria sortzeko egitasmo hori ere badagoela. Bai, bueno, nik uste dute Zutagarrek beti saiatu izan dela, azkenean nik uste dute albumero CD-aren biribiltasuna bilatzen dugu kantak ez daitezen berdinak izan, baina nik uste dugu dauzkagun kanta guztietan bilatu dugula, ni behintzak konposatzerakoan saiatzen dut kanta guztiak beraien artean desberdinak izan daitezela, bakoitzak beran espiritua eduki dezala, eta bueno, eta disko honetan hori lortu dugu, badauz kantaren aipatzen gara moduan, leunak eta esain leunak, eta badau bebai kanta nahiko bortitzak ere badaude, eta bueno, pixka gustatzen zaigu, apur bat metalaren, patroi batzuetatik gehiegi urten gabe, ze, egia esan, irtetzen bagara be azkenean zorionez Zutagar izaten da beti, ez, adibidez badago beti tenteta tinko, igual ez dala Zutagarren, uste 5. kanta dela, ez dala Zutagarren kanta esan gure estiloan barruan, igual esanguratsuena, baina urrunetik entzun daia Zutagar dela, ez, eta nik hori ez dakit zergaiti dan, benetan ez dakit, baina bai mandatzen dugu beti gure zigilua.
Ez dakit zigilu hori, bai musikan, eta baita letretan ere, betidanik izan du Zutagarrek, izan ere, konpromesua betidanik izan da zuen, ez dakit, estiloaren ezaugarri, kasu honetan ere, ez duzu inolaz ere albo batetara utzi, konpromesu politiko hori, konpromesu sozial hori, eta berriro ere, besti konprometituak aurkitu ditzakegu, ez, ametsak pilatzen barnean. Bai, nik uste dut beti izan garela, ez dakit, gauzak aldarrikatzea gustatzen zaigu, ez dakit, gustatzen zaigun, ero beharra sentitzen dugun, baina bai da gauza bat beti egin duguna, diska honetan ere, agian bai pentsatzen dugu badagola, igual itxaropenaren puntutxo bat agertzen da, igual beste disketan igual egongo zan, baina honetan gutxienez bai ikusten dugu badagola, ez dakit baikortasun punto bat da, baina bai holan, bai, ez dakit itxaropen punto bat agertzen da, naiz eta gero kritika soziala handiak eta eduki hitzen mailan, badaka bere punto ez dakit itxaropentzu bat, ero positiboago agian, ero eraikitzaileagoa, ez da igual hain, ez da oso destruktiboa, ez dakit zelan esan hitzen mailan. Eta hor jarretzen dugu, ez? Bai, hori beti handik aipatu den kontu bat, ez? Zutagarren abestiak beti ere oso garaikideak dira, eta momentu politikoak harrapatzen badakite kasu honetan ere, aipatu duzu eta idatzi da horren inguruan ere, itxaropena ere iradokitzen duela, eta momentu politikoei nolabait referentzia ere egiten diela, ez? Bai, pixkati garrantzia eman nahi izan digu, ametsak pilatzen berez kanta baten izenburua da, eta bai doia bizi dugun garai politikoak horreri buruz hitz egiten dago, ez? Garai itxaropentzua eta pixkate behar genuen momentu hau, ez? Eta eman nahi izan diogu diskari izenburu hori, borregaitik, ez? Pixkate zer positiboa motiarren, da nahi dugu gainera azken, elkarrizketa guztietan gauz esan ez da aurkezpenean bezan genuen, daula pixkate eskainita diska hau, naiz eta idazterako orduan gu bezala pentsatzen duen jendearengan eta bizi izan dugunaren gainean idatzita egon, bai dagoela eskainita momentu hau itxaropen ez da ilusioz beste bizi daben jende guztiari, ez naiz eta igual ideologikoki desberdin pentsatu, ez? Nik uste dute guretzat oso momentu garrantzitsua dela, baina orokorrean gizarte guztiantzat, ez? Diskaren ezaugarrietaz ari gara, ez dakit, antolakuntza ezaugarrietan mintzatuta, aipatu beharko genuke berriro ere, diska nolabait autogestionatu dela hau. Ez dakit, nolako abantailak suposatzen dituen zuentzat autogestio horrek, alde batetik, imaginatzen dut, lana desente biderkatuko dela, askatasun artistikoa askoz ere handiagoa izango dela, ez dakit zergatik autuatu duzuen berriro ere autogestioaren autu hori. Bai, bide hori ja ziginan 2006an aurreko estudioko diskarekin, hori izan zen guretzat lehengo pausua autogestio maila horretan. Eta, ordundikan atera ditugun ekoizpen guztiak guk editatuak izan dira. Esan duzu moduan lana desente bikoiztu, ero gehitu egiten da. Baina, bestalde batetik, sentitzen dugu hori, azkenan guretzako gaude lan egiten, gure ekoizpenendako da lan hori, gureak sentitzen ditugu bestela ere gureak sentitzen genituen beste batzukin atera eskero, baina horrela, prozesu guztien jabe gu gara, etorkizun guztiaren jabe gara, eta horrek, motibatze gaitu. Eta, azkenen urteetan bizi izan duen esperientzia horren inguruan, baloratuz bastakit positiboa da, ero, azken finean diska hau geratzeko orduan, ateratzeko orduan, gure artean ez dugu gutariko inori esaio urten besteari plantatzea, diskitzen atopatuko dugu beste bat, gutatik kanpo ez da izan esan. Beraz, seinale, pozik gaudela, ero orain gure burua horrela sentitzen dugula, ez? Azkenen urte hauetan horrela sentitzen gara, horrela jarraitzen dugu, gainera, ateratzen ditugu ekoizpen berriak bai kaleratu ditugu, baina sarrak ere berreskuratu egin ditugu, ez? Orduan, seinale, horrela, garai hauetan horrela eroso sentitzen gara. Ez dakit, printzipio Zutagarren diska berria, Euskal mailan, segurazki, nolabait oso itxaropena
handia da, itxaropen maila hori. Ez dakit presio maila horriek ere nabarmentzen dituzuen, ardura suposatzen duen, berme bat irabazi duzuenean diska berri bat azaleratzeak, eta ez dakit nola jasotzen dituzuen, esaterako sare sozialetan jaso duzuen babes hori, YouTubeen zuen lehen bideoklipak ikustaldi ugari lortu ditu, Facebook, Twitter bitartez ere. Bueno, ez dakit, sare sozialek eskaintzen dituzten baliabide guzti horiek ere, nolabait gizarte itxaropenak, gizarte sentipenak ere iradokitzen dizkigute, presio hori, ardura hori nabarmentzen duzue? Ez dakit presioa ero... Hombre, nik uste dut gure buruari, ez dakit presioa den hitza, baina erronka beti sartzen dizkiogu, gure bilbide guztian, ez dakit zelan esaten den, igual presioa mailan, igual gora eta bera joten gara purtsa, ez dakit, erronka berri bat planteatzen duzunean, zure burua erabaten apur bat presionatzen duzu, ez dakit, diska ontako abestitxak sortu horretik, etorri nahi gabe nik uste bere burua presionatu beharko duela ere esateko orduan, abestitxak egin behar ditu, ez dakit, presioa bat sortzen duzu, ez? Baina, bueno, bestalde batetik nahi egiten duzu gauza bat ere da, azkenean horrek erronka bat sortzen dugu zure bizitzan eta horrek bizipoza bat ere ekartzen du, ez? Eta, ez dakit, sare sozialetan da esan duzuna, azkenean apur bat horrela da ere, ez dakit, guretzak gauza berri bat da, oindala 6 hilabete sortu ditugu profil berrizak bai Facebooken, da bai YouTubeko kanala eta guzti hori apur bat guretzat berria da, baina, bueno, gogotsu hartu dugu eta ez dakit, bideo guztiak sartzea, dakagun diskografia guztia sartzea YouTubeen, eta zuk esan duzun moduan, adibidez norbera bera ametxe jabe bideoklipa sartu eta lehenengo astetan ikustea, ja 14.000 aldiz baino gehiago ikusi dela, ez dakit, nik uste dut olako gauzak presioa baino gehiago postasuna ematen dutela. Presioa nik uste dut gehiago sartzen dugula gure buruan gauza berri bat egitea nahi dugunean, ez? Elementu berriak dira guzti hauek, bai musikaren munduan, bai munduan bertan ere, mundua izugarri aldatu da, azken urteetan zuek ibilbide luzea badaramazue euskal musikaren barnean, ez dakit, eraldakuntza ugari somatzen dituzuen, horren beste aldatu da euskal musikaren panorama? Ez da, nik esango nuke teknologiak behartuta bai aldatu dela euskal musikaren panorama, baina bai mundu guztiko musika panorama, ez? Nik uste Euskal Herri mailan igual jendeak nahiko ohitura antzekoak eukitzen jarraitzen da bela, ez? Ez dakit, igual besteraren baten bideratuta musika erostea, ez erostea, bueno, teknologiak dakartzan abantaiak, desabantaiak, baina, bueno, bestela nik uste jendearen benetako espiritua ikusle entzule bezala nahiko antzeko jarraitzen da bela, eta gero taldeaen sorme, talde sortzen dian talde berriak, dauden talde ez berriak, pizkate apur bat talde zaunauak, eta nik uste sorme mailan eta Euskal Herrian egiten den musikan, ez da, nik uste momentu oso nian dagoela, ez? Gero, noski nik uste teknologian dakartzan, bueno, lehenengo adaptatuen behar zarela, horre dakartzan beharretara, eta ez dakit, batzuri igual onura gehiago egiten die, eta beste batzuri kalte gehiago, ez? Teknologia berak musika batzuntzat zabaltzea izango da, igual saldu ezin dutenean, da besteak saldu aldutenentzat, igual dirua galtzea izango da, ez? Baina, bueno, horre gure kantan esaten da, ez, desabantaiak eta onurak, ez, agian asko, agian gutxi, ez dakigu, baina bai, egia dana da, adaptatu beharra dagoela beharrezkoa, bai. Printzipioz, zuen ere muari dagokienean, beti ere komentatzen da, Zutagarrek euskal jebiaren, euskal metalaren inguruan, nolabaiteko aitzindariaren figura hori bete egin zuela, zuen ondoren, jende gehiago ere, etorri egin zen, ez dakit, nolakoa da egun euskal panorama honen barnean, euskal jebiaren, euskal metalaren osasun egoera? Ez dakit, nik uste dute musikaren panorama igualagian, ez dakit, igual ez da momenturik errezena, baina, bueno, inoiz ez da errez esaten, baina nik uste dute metalarena orokorrean, bai Euskal Herrian da kanpoan osasuntzu mantentzen dela, ez dakit, aspaldi entzun genuan nazioarteko mailan ere ez dakit heavy metala bukatuta ongo balitz moduan, eta gero ikusten dugu edozein festival handitan olako erraldoietan beti talde heavyren bat sartu behar dutela jendea erakartzen duelako ere. Orduan nik uste dut metalaren osasuna osasun honekoa dela, ez? Baina musikarena orokorrean, ezken finean musika ez dakizan esan
gauzak asko aldatuko dira, baina musikaren beharra jende askok sentiduko dugu, ero dute, ero ez dakit beste batzuk ez, baina orduan horrek egiten du, azken finean, osasunez zoriontsu izatea, ez? Heavy metalaren printzipioz potentzialak zuzenean garatzen direla komentatu egiten da, eta zuek jadanik badukazu aurreikusita kontzertu sorta bat, Tolosan uste dut egin zendutela lehen kontzertua, eta bueno, beste hainbat ekitaldi baditu aurreikusita, eta uste dut Bilbon egongo zaretela asteburu honetan bertan, ez? Bai, asteburu honetan Bilbon gauz, eta abendu bukaera arte, 30 arte asteburu bat kenduta, asteburu guztiak okupata gauz. Eta ez dakit momentuz urtarria arte hor dago lehenengo fase honetan, ja bentsat kontzertua lotuta dauzen fase honetan, Madrilera joango gara baita, iparraldera Gasteiz egingo dugu bai, Iruña egingo dugu bai, Durango egongo gara bai, Galizian egongo gara bai, Katalunian, eta gero badauzkagu hor gelditu dela pizka pendiente eta kontzertu batzu lotzeko Euskal Herritik kanpo eta Donostia aldea egitea ziur egingo dugula, baina indik dataketa zehazteko dauz ja 2012ari begira. Beraz, Euskal Herrian badago interesa Azutagarrekiko eta Euskal Herritik kanpo jakina ere, Azutagarreko dauka arrakasta, ez? Bai, ez dakit, ezin gara kexatu, egia esan guri gustatzen jaku hau eta egiten dugu gustatzen zaigulako, baina egia esan ere aukera dugulako, eta aukera izate horri bazkenean salego bat horratzean dagoelako da ere. Azken finean bestela bakarrik ilusioa okiko bagenu eta inork ez bagintxuan entzuterik nahi, segurazki hau bukatuta gongo esan, ez? Orduan, egiz esan, jendeari esker ere gaude hemen, eta oin, esperantzakin gauz, Aitorre komentatu dituan kontzertu horietan, jende hurbiltzen jarraitzen daben, eta gu ilusioz gauz, ez dakit, disko berri bat horrek sortzen duena berriz jotzea eta guretzat sarma berri bat sortuko da kontzertutan, guretzat berriak izango dira, desberdinak izango dira, besti berri jo, jendearen erantzuna bizi, gu talde barruan ere zelan bizitzen ditugun, eta horrekin ilusioekin gauz, eta esperantzakin gu ilusioa dakagun bitxartean, da ondo pasatzen dugun bitxartean jendeari hori transmititzea, eta jendeak hori jasotzen baldin badu, danok elkarrekin ondo pasatzen dugun, esperantza horrekin. Ilusioaz mintzatzen zarete. Ez dakit, kontzertu gari badituzu, zuen ibilbide luze hortan, ilusioa bukatzeko arriskurikoa dago? Arriskua beti goleik, mila motibo goleik ez. Dana dela nik uste gure motore dela taldea bera, ez? Eta taldeak ematen digun bizimoldia, eta askotan lanera jutia baldin badabe, da etxetik ateratzen zaituan gauza bat, ez, eta ez dakit ikustia jendea maite zaitula, jendeak zure mezuekin, zure doinuekin, ez dakit askotan esan digute, lagundu dizulotik urtetzen zure musika, gero ez nuen euskera maite eta zuek entzuten euskera maitatzen ikasi dut, eta hainbat eta ez dakit nire bizitzak behar duen energia zuek ematen dira, zuek jendeako lako gauzak esaten dizu ez, eta esaten dizkizu eta ez dakit, benetan nik uste dut hori dela ilusio hori mantentzeko motorero, hori dela arrazoi nagusiena, horrek ematen dizun satisfazioa ez. Ondo, Aitor, Xabier, eskerrik asko gurean izatagatik, adimantenduko gara, ametak pilatzen diska honen bira horri dagokionean, eta esan bezala eskerrik asko eta hurrengo arte. Eta orain, entzun ditugu, eta orain entzun ditzagun baita ere kantatzen, eta ikus dezagun bere lehen bideoklip hori.